Kaixo, bideo gida honetan ikusiko dugu nola txokundu gure Moodle ditugun gure ziklotako txoko hauek, bai? Orokorren txokunketa hau, ikasturte amaieran burutuko da, baina ikasturtean zerbait ere egin daiteke, bale? Gure ikastetxeko antolaketan arabera, tutoreak izango die txokunketa hau egiteko baimena dutenak. Behaiek bai dute ezak kudeatzaile rola kategoria hauetan. Orduan goazen adibide batzuk ikustea, txokunketa hau nola egin dezakete. Adibidez, imaginatu soldadura eta galdaragintzako tutorea nahi. Orduan, hartuko dagokio dan nire kategoria, Moodleen, eta hemen eskubitako zutaben, batzuetan izkutatuta, beste batzuetan agerin ikusiko etela, baina agerin jarri eta badaukazu aukera bat kudeatu kategoria hau izenekoa. Hemen daukazu aukera hau, klikatu hemen, eta lehenik eta behin azaltzizkio bi atal, hemen ezkerretan Moodleko kategoriak, zikloak, gure zikloak, eta gero kategori bakoitzen, hemen ikustezu zein dauketen hautatuta, soldadura eta galdaragintza, kategoria horren barrun dauden Moodleko ikasketak. Hemen dauzkezu. Adibidez, sailkatu nahiko banitu, adibidez hemen lehenengo euskarri dako jarri, lehenengo erronka dako jarrita, hirugarrena, laugarrena, nahiko banu, nire Moodleen orden honetan ezagertza baizik eta nahiko banu lehenengo erronka gorago azaltzea, klikatuko nuke fletxa honetan, jarraituko nuke eta dagokion lekuaino emango nuke. Hau da, txukunketa hobitea, esatea, ze Moodleko ze ikastaro izan erronka, o izan erronka, izan modulo nun nahi duen azaltzea, fletxa hoekin txukuntzea nik uste importantea dela. Adibidez, lehenengo erronka, hemen bigarrena falta da, egalagien berago dau, ez dakit nun dau, baina txukunketa hobitea, importantea da, nebezi ordena, sailkatzea. Beste txukunketa bat, izango alteke baitere, alperrikako ikastaroak, Moodleko ikastaroak ezabatzea. Ezabatzeko tutoreok, hartu, hitzein zuen irakastalden, eta ezabatu behar dienak, ezabatu ondorengo botoiai sakatuta. Kopiak egin zezkezue edo atal gehiago, guaingo zingo duna da ezabatu edo gora edo bera muitu. Agian interesatzen zuen, fijatu hemen mikroinformatika sistemak, da beste kategoria bat, da honek plus bat doke esan nahi duna da kategoria honen barrun kategoria gehiago bat dela. Lehenengo maila B, bigarren maila B. Orduan, Moodleen irikitzea deunen ez izkita azaltzen ikastaro guztik soldaduran agertzeien bezala hemen edo orokorren agertzeien bezala batenak elkarrekin. Beraz, guk tutoreok posible deu gure kategorien barrun, gure ziklon barrun nahi duen kategoriak sortzeko. Adibidez, lehenengo maila eta bigarren maila. Horretarako, soldadura eta galdaragintza ingo nuke, jongo nitzeke, eta hemen goran dauket, sortu beste kategoria bat izenekoa. Esate duen sortuko, eta adibidez, sort dezaket lehenengo maila izeneko kategoria. Sortu kategoria eman, eta mikroinformatika sistema bezala, hemen soldaduran plus batekin agertzen zaigu. Utxik dau, ikustezu hemen ez da horren ikastaroi, nahiko banu bertara ikastaro bat eman, nahikoa dut lehenengo mailako ikasgaiak hartu eta arrastratzea. Mugitzeko fletxa ontatik hartu, hemendiken, eta arrastratu dagokiona, eta posible zuen txukunketa hobitea. Hauek beraiek ez duen zera bakin, nik kategoria hau borratek ditu. Baina ikustezu oso horreza dela, nahiko bazen nuke mailaka, nahiko bazen erronkaka sortu kategoriak, eta txukunketa burutu. Beraz, baina ikastute amaiera badatorrela, beharrezkoa dan lan bat egitea, eta gure txoko hauek txukuntzea.